Borrokatzeko, aldarrikatzeko eta aurten bereziki, elkartzeko eguna berreskuratu dute feministek martxoaren 8an, milaka emakume atera dira bart iluntzean kalera, Euskal Herriko hirietan zein herrietan, sistema patriarkal, kolonial, kapitalista, extraktibista, biozida, heteronormatiboa eta kapazitistaren aurka egiteko, eta zaintza sistema publikoaren premia azaleratzeko. COVID-19ak eragindako pandemiak agerian utzi du zaintza krisia, eta salaketa hori presente egonda mugimendu feministaren mobilizazioetan. Esan bezala, iluntzean izan ziren mobilizazio nagusiak, baina emakumeen aldarriek egun osoan hartu zituzten Euskal Herriko kaleak. Sindikatuek adibidez, mobilizazio eta ekitaldi ugari egin zituzten arratsaldean, mugimendu feministak antolatutakoekin bat egiteaz gain. Elak zaintza publikoaren aldeko ekitaldia egin zuen Donostian, eta alabek Hego Euskal Herriko 4 hiriburuetan antolatutako elkarretaratze eta gizakateek ere zaintzan aritzen diren emakume langileen baldintzak izan zituzten ardatz. Emakumeen eskubideen aldeko aldarriak ikastetxe eta unibertsitateetara ere iritsi ziren eta goizean elkarretaratze eta mobilizazio ugari egin zituzten. Arratsalde on guztioi, milaka emakumek parte hartu dute martxoaren 8ko mobilizazioetan zaintza sistema publiko aldarrikatu du mugimendu feministak eta kolektiboa indartu eta aliantzak sortzeko deia egin dute. Iluntzeko mobilizazioak amaitzean Gakoa Seioko lankideek Itziar Azpeitia Lanbroa kolektibo feministako kidearekin hitz egiteko aukera izan zuten eta halaxe egin zuen Azpeitiak martxoaren 8ko zita nagusiaren balorazioa. Feministok beti izan gara erreferente bat aldaketa sozialerako. Eta oso pozik gauz, gure ustez, gaur ikusi da aktivismoa berpiztu aldala. Eta bai, zaintzak jarri behar dugu, zaintzak eta bizitza jarri behar dugu erdigunean. Paradoxikoki emakumearen mundu egunean ekin zaio Donostian koteka bezu argazkilariaren aurkako auzibide nagusiko epaiketari. Kasuak izan duen oihartzun mediatikoa eta haren inguruko isiltasuna biak aipatu beharrekoak dira. Auzibide honetan printzipioz 5 asteko iraupena izango du prozesuak eta 17 andrek jarritako salaketak aztertuko dituzte. 32 delitu egozten dizkiote guztira. Atzoko saioan akusatuak hartu zuen hitza, esana zuen soilik fiskalaren galderei erantzungo ziela eta halaxe egin zuen. Haren galderak eta defentsako abokatuarenak erantzun zituen. Bi iluzien argazkiak eta egin izan dituzten artista batzuen gaineko mirespena erakutsi izan du Kabezudok, haienarekin ere alderatu izan du bere lana, eta horien arira egin zizkion fiskalak atzo lehen galderak. Lan horietako batzuk haur pornografiatzat hartu izana direla esan zion fiskalak, horren gaineko sententziak badirelakoan. Baina Kabezudok adierazi zuen argazkilari horiek erakusketak egin izana dituztela, museoetan eta liburuak ere egin izan dituztela, eta ezin direla txartzat hartu. Gizartearen begirada aldatu dela argudiatu zuen. Egindako galdere zarago ere, behin eta berriz saiatu zen bere estudioan argazkiak nola egiten zituen azaltzen, emakumeak zuzendu egiten zituela argudiatu zuen. Kabezudok deklaratuta eten bat izango du orain epaiketak, bihar ekingo diote berriro argazkilariaren kontrako salaketak jarri dituzten Andrek hartuko dute hitza. Gogoratu behar da orain dela 9 urte jarri zutela lehen salaketa argazkilariaren kontra. Lehen urteetan motel joan zen auzibidea, kartzelan sartzeko lehen eskeen aurrean ere libre geratu baitzen akusatuan, baina jada 4 urte daramatza preso. Eta gaiztadatuta Ukraina begibistan, duela 2 aste berrasitako gerrak energiaren prezioaren gorakada eragindu, argindarrena, gasa naturalarena, naiz petrolioarena, esaterako Europako handizkako merkatuetan, argindarraren prezio orrutegi zehatzetan 700 euroraino iritsi da. Arantxa Tapia ekonomiaren garapeneko sailburuak esan du, Euskal Autonomia Erkidegoa eta Europar Batasuna Ukrainako gerrak eragindako energia larrialdiko egoeran daudela, eta Brusela prest agertu da, argindarraren prezio aldi baterako mugatzeko. Gasaren garestitzaren eragina leunduko lukeen behin-behineko neurriak
aztertuko ditu bihar eta etzi Europako batzordeak 2030erako bi eren murriztu nahi baitu gainera Errusiatik importatzen duen gasa. Argindarraren prezioak markak hautsi ditu berriz ere Ukrainako gerrak gasak garestitu du eta haren eraginez sistema marginalistaren lotxak azeleratu dira. Hego Euskal Herrian 555 euro ordaindu zen megawatt ordua batez beste atzo, eta Ipar Euskal Herrian 540 euro. Arazoak Europa osoa astindu du, eta Europar Batasunak ura konpontzeko erreminta kutxa adostu du. Hala Europako batzordeak energia merkatuen inguruko jarre aldatu du, eta prest agertu da argindarraren gehieneko prezio aldi baterako mugatzeko. Gasaren etengabeko garestitzeak argindarraren prezioa igoarazi duen honetan, horri aurre egiteko behin-behineko neurri sorta bat aurkeztu du. Apiriletik aurrera sartuko lirateke indarrean, Acer Energia arautzen duten erakundeen lankidetza agentziari agindu dion txostenaren ondorioak jasotzean. Epe motzeko neurriekin batera, Errusiako gasarekiko mendekotasuna txikitzeko nahia ere plazaratu du. Bi egun direla Unidas Podemosek energia sektorea erreformatzeko eta argindarraren prezioaren gorakada geldiarazteko proposamena egin zion PSOEri. Hain zuzen ere, energiaren prezioaren gorakadaren aurrean Unidas Podemoseko hainbat kargudunek sektorea erreformatzeko estatu itunaren proposamena aldarrikatu dute berriro. Hala nola, gasa merkatu marginalistatik ateratzea edo familiei zein enpresa txiki eta ertainei bideratutako erregailuak erabiltzeko laguntzak handitzea. Miren Gorrotxategi Elkarrekin Podemos iuko bozeramailea izan da gurean gaur gonbidatu nagusi gisa eta modu honetan iritzi dio lege proposamenari. Lege proposamena guk registratu genduen orain dela hilabete pare bat edola, sartu genduen gaina baita ere aurrekontuen negoziazioan elementu importante bezalako bat esan onartua izan garai hortan, momentu hartan, eta horrekin guk lege proposamen honekin defendatzen duguna edo eskatzen duguna da euskal enpresa publiko bat sortzea energia berriztagarrietan oinarrituta egongo dana. Hori da gure proposamena. Laster itzuliko gara Ukrainako gerraren ondorio ekonomikoekin, gerra testuinguru honetan baina, bada aipatzeko besterik Donbasen aldeko Euskal Herriko batzordeak salatu du, ertzaintzak Pablo Gonzalezen aldeko pankartek erretiratu dituela San Mamesetik. Pablo Gonzalezen atxiloketaren berri izan zenez geroztik, kazetariaren alde ezin konta hala mezu zabaldu dira Euskal Herrian barrena. Ugariak eta aski jendetsuak izan dira dituriko manifestazioak bada atzo, zenbait herritarrek ligako futbol partidak baliatu zituzten aldarriak ozentzeko. Hain zuzen Atletikek Levante hartu zuen etxean, San Mamesen, eta zale batzuek Gonzalezi babesa azaltzeko pankartak eskegi zituzten Armaian neurketa asterako. Ordea mezuak ez zuen iraun partidak adina Donbasen aldeko Euskal Herriko batzordeak salatu duenez, ertzaintzak pankartak kentzera behartu zituen zaleak baita mehatxatu ere. Zaleek salatu dute ertzaintzak mehatxu egin ziela esanez, bertan bera utziko zitzaiela klubaren bazkietza eta gainera salaketa administratiboa jarriko zitzaiela pankarta hori zelaiko Armaian erabiltzeagatik. Klubak erakutsitako hipokresia gaitzetzi dute sale horiek, baita adierazpen askatasuna ukatu izana ere. Gainera gogora ekarri dute San Mamesek Ukrainaren kolorez argiztatu zuela zelaia orain 10 egun. Eta lerroburuekin amaitzeko berriz laster ospatzekoa den korrikan fokua jarrita, unitate didaktiko berria sortu dute korrikaren baitan AEKak eta ikastolen elkarteak elkarlanean. Ikastetxetara eta euskaltegietara bideratutako materiala da sortu dutena. Gainera bilduma osoan korrika.satarian jarri dute eskuragarri online landu ahal izateko ere. Joseba Irazabal korrikako kidearekin hitz egin dugu eguerdiko magazinean eta horrela aritu da unitate berriaren edukiaz. Eta klaseetan ere bizitasun hori erakutsi behar dela. Jakiteko jendea zer dan korrika, ez dugu ikusten nolako testuak irakurtzen edo nahiko izan daitekenik, baizik eta modu biziago baten aurkeztea. Eta horretarako sortu ditugu jolas batzuk, bata izan da mai joko ohiko bat edo urtetan egin duguna, eta beste bat ikastetxeekin batera sortu duguna izan da online egiteko Kahoot jolas bat, korrikaren historiaren ingurukoa, galderak egiten dira, azkar erantzun behar da, ohiko modan dauden joko egiteko bat.
Lerroburuak horrela aipatu dugu lehentxeago ere, duela 2 aste berrasitako gerrak energiaren prezioaren gorakada eragin du argindarrarena, gasa naturalarena naiz petrolioarena. Honek eragina du noski Euskal Herriko ekonomian dagoeneko elektrizitatearen kostuak goia jo du eta Euskal Autonomia Erkidegoa eta Europar Batasuna energia larrialdi egoeran daudela ohartarazi du Eusko Jaurlaritzak. Gipuzkoara goaz Udane Arbeo, Ola Berrian zara ArcelorMittal enpresatik gertu, zertan da gurean energiaren krisia. Bai, gasaren eta argindarraren prezioen gorakada kezka nabaria sortu du herritarrengan, enpresengan edota herritarrengan. Gaurko argindarraren prezio atzokoarekin alderatuta 13% murriztu bada ere, inoizko preziorik arestenetara iristen ari da egunotan Ukrainako gerra bete-betean dagoelarik. Gaurko datuei erreparatuta 473 euroko prezioa izango du megabat orduak eta garestiena arratsaldeko 7 izango da 605 euroko kostua izanik. Testuinguru honetan, Arantxa Tapia ekonomia garapeneko sailburuak ohartarazi du Ukrainako gerra oztopo argia izaten ari dela Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako susperraldi ekonomikorako. Eusko Jaurlaritzak hainbat kezka komun ditu hemengo industriaz eta epe laburreta ertainera eragin nagusiak lehen gaien eta energiaren prezioen igoera berri baten ondorio izango dirala uste du. Egungo energia larrialdiaren aurrean Jaurlaritzak egokitzat jotzen du ezoiko neurriak hartzea Europako eta Euskal Autonomia Erkidegoaren baliabide propio berriak aktibatu ahal izateko eta era horretara eragin hori arintzeko. Emergentzia energetiko berri ez ezagun batean murgilduta gaude, eta badira dagoeneko iragarri digutenak, enpresak iragarri digutenak ezin dutela jarraitu eta energiaren elektrizitatearen prezioa horrela mantentzen baldin bada edo goruntze egiten baldin badu, gelditzera joango direnak eta ezin dutenak mantendu beren ekoizpena momentu honetan. Hain justu, Hego Euskal Herrian energiaren fakturari aurre egin ez diotenen enpresek gelditu dute jarduna eta beste hainbat erabaki hori hartzea aztertzen ari dira. Udane esan bezala Ola Berrian zaude ArcelorMittal enpresaren aurrean, izan ere jarduna gelditza erabaki duen enpresitako bat da Arcelor, zer gehiago dakigu? Bai, batzuk esan bezala hemen atzean dugun ArcelorMittalek atzo goizeko 7 gauerdira arte ekoizpena etetea erabaki zuen elektrizitatearen prezioa dela eta enpresak azaldu du egunero aztertuko duela hurrengo eguneko argindarraren prezioa eta horren arabera ekoizpena etetea erabakiko duela edota jardunean segitzea. Gaurko egunean esaterako lanera itzuli dira, baina ez jardun osoz eta ArcelorMittal bezala beste hainbat enpresa ere egoera berdinean aurkitzen dira eta ekoizpena etetea erabaki dute Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan argindarraren prezioak behartuta. Egoera honen aurrean Eduardo Zubiaurre, Confebaskeko presidenteak azpimarratu du egoera oso larrian aurkitzen garela. Benetan maila oso arduragarri batera iristen ari dela, ezta? Atzo entzuten genien hainbat ordezkari industriali, gehien bat elektrointensiboa dira industrialioetako eri, altzairugintzan, fundizioetakoak, jasan ezina zala, pixka sufritzen ari ziran elektrizitate eta gasaren salneurriekin, ezta? Beraz, gehien sufritzen ari diran hoiek punto jasan ezinezko batera iritsi dira, baina eragina oso zabala, bai ekonomian, bai industrietan, baita ere norbanakoetan. Gainera ikusteke dago noraino iritsiko den Ukrainako gerraren inpaktua, Moskuren aurkako zigor sortak agindu dituzte Europar Batasunak eta Ameriketako estatu batuek, Errusiako 7 banku SWIFT sistematik utzi ditu Bruselak, Washingtonek Errusiako petrolio, gas natural eta ikatz importazioak debekatu ditu, eta aldi berean Errusiako energiaren dependentzia handiagoa du Europak. Beraz, presio ekonomikoa eta diplomatikoa handitzen doa, eta sentzioen ondorioak munduan zehar hainbat tokitan nabaritzen hasiak dira, ez Errusian soilik. Bada magazina Niko Kuenka ekonomistak heldu dio zigorren domino efektu honi, argindarraren prezioan arreta jarrita entzun dezagun. Argindarra, hemen egon daiteke rekorrido pixkat, ez da, ibilbide pixkat. Espainiako gobernuak bere esku zituen ia neurri guztiak, ia munizio guztia erabili izan dago, azken batean zerga jaitsita,
hortik ez dut ikusten ibilbide gehiagorik ez, baina hemen bai Europak egintzen dau, Bruselak egintzen dau zein den argindarraren prezioa ezartzeko sistema marginalista bezala ezagutzen dena, hau da, pool hortan sartzen den azken energia iturriak marketzen duela prezio guztia, ezta? Kasu honetan gaza da ziklo kombinaturako erabiltzen dena, orduan horrek altetzen dau. Aspaldiko eskaria da sistema marginalista hori aldatzea, ez finkatzea poolean sartzen den azkenengo sistemak, azkenengo produzio sistemak prezio osoa, eta ematen du agian atea ireki daitekela. Horrez gain, esan beharra dago, beste aukera bat izan daitekela, CO2 isurketen eskubideen prezioa murriztea, horrek ere garaizitzen dolako argindarraren prezioa, baina, karo, hortik joko bagenu, aldaketa klimatikoaren kontrako borrokan atzera pauso bat emango genuk, ez da, beraz ez da erraza. Eta azkenengoa da, atzo Bruselak izan zuen, eta asteburuntanok ez banabil, Europako estatu buruak bilduko dira Bersaiesen, eta hortik beste konponbidea etorri daiteke, baina atzo ja Bruselak, zerutik jauzitako mozkinak bezala ezagutzen diren horiek, hau da, gazaren prezioagatik, askoz merkeagoa diren produzio sistemen prezio esartze hori, noraiteko, mozkin horiek oparitzen dizkienak, horiek mugatzea, horiek moa bajartzea, eta hortik lortzen den duarekin argindarraren prezioa jistea. Hortik etorri liteke konponbidea. Era berean, gaur berriro petrolio upelaren prezioak gora egin du, 124,6 dolarreraino. Atzoko marka utzita 1,1 igoera izan du azken orduetan, hornigai nahikorik egongo ez den beldur, prezioak etengabe ari baitira igotzen, eta Errusiatik datorren petrolioari buruzko eztabaida, ez da Europar Batasunera mugatu. Ameriketako Estatu Batuak presta azaldu dira azkenengo urteetan bere etsai handienetakoak izandako bi herrialderi jarritako zigorrak kentzeko edo eteteko, hain zuzen ere Venezuelako eta Irango ateak jo ditu petrolio gehiago ekoiztu dezatela eskatzeko. Ameriketako Estatu Batuek Errusiako petrolioa eta gasa erostari utziko diotela, jakinarazi du Joe Biden presidenteak astearte honetan eginiko agerraldi batean. Orain arte Errusiako gasa eta petrolioa Ameriketako Estatu Batuek eta Europak ezarritako zigorrez libratu dira, Europaren mendekotasun handiagatik, baina azken egunetan ugaritu egin dira boikotaren aldeko ahotsak, besteak beste, hala eskatu zuen Volodymyr Zelensky Ukrainako presidenteak joan den asteburuan. Ameriketako Estatu Batuen erabakia simbolikoa litzateke, inportatzen duen petrolio guztian 8%, baino ez baita Errusiakoa, Europaren kasuan berriz 27% da. Shell konpainia anglo-herberetarrak berriz astearte honetan iragarri du, ez duela Errusiako petrolio gehiago erosiko, joan den astean egindako erosketa baten arira, jasotako kritiken ondoren, Shellek jakinarazi du berehala utziko diola Errusiako petrolioa erosteari, ez dituela perako kontratuak berrituko, eta Errusian dituen auto eta hegazkinentzako zerbitzugune guztiak itxiko dituela. Gainera, ziurtatu du, Ukrainako herritarrak pairatzen ari diren gerraren ondorioak arintzeko erabiliko dituela Errusiako petroliotik lorturiko irabaziak. Eta gaiz aldatuta Gipuzkoaragoaz berri zudane izan ere, Telesforo Monzon idazle, euskaltzain eta politikari bergararra duela 41 urte zendu zen. Azpi marratzekoak dira, herri honekiko zuen maitasuna, euskarari eta kulturari emaniko lehentasuna, Nafarroari emaniko garrantzia euskal historian edota batasunaren balioa. Halaxe da, duela 41 urte joan zen Telesforo Monzon eta bere emaztea Maria Josefa Ganuza. Omentzeko Olaso Dorra Fundazioak eta Bergarako udalak ekimen berri bat martxan jarri zuten iaz Euskal Utopikoak, bere bezalako Euskal Utopikoak omentzeko. Aurtengo sarituak Euskal Herriaren alde horren beste egin duten Jose Luis Elkoro eta Mari Carmen Aiasti dira. Telesforo Monzon idazle euskaltzen eta politikari bergararra duela 41 urte zendu zen. Azpimarratzekoak herri honekiko zuen maitasuna, euskarari eta kulturari emaniko lehentasuna, Nafarroaren garrantzia euskal historian edota batasunaren balioa. Monzonek eta Maria Josefa Ganuza emazteak Euskal Herriarengatik egindako lana omentzeko Olaso Dorra Fundazioak eta Bergarako udalak egin zuten hitzarmenaren emaitzetakoa da Monzon Ganuza Euskal Utopiko saria. Euskal Herriari bere kultura, hizkuntza, historia eta etorkizunari bizitza osoko lana eskaini dioten bergarar zein bergaraz gendiko herritarrak omentza du helburu sariak.
Eta saria erabakitzeko unean kontuan izaten dira Telesforo Monzonen eta Josefa Gaunuzaren baloreak. Utopikoa! Egiten diote munduari aurrera arazi! Zuek utopikoak ekarriko duzute Euskadiko askatasuna! Eta nola irudikatzen dituzte herritarrek Monzon eta Ganuza euskal utopikoak? Politikan asko sartuta zegoen eta asko izan Euskal Herriatik eta euskeriatik eta baganatik. Hasien jakintzu pertsona batzu, baina herriandik oso hurbil, beti laguntzeko. Telesforo bera ekintzailea izan zen, eta bera desente eukizitzuan bere bizitzan, baina, bai euskaldun peto-petua gaina. Eta nik uste Euskal Herrixaren alde asko indiakua, asko. Aurtengo saria Jose Luis Elkorok eta Mari Carmen Aiastoi jasoko dute. Euskal Herriari bizitza betelan eskaini diotela aitortzeko. Egindako egin dugu, guk egin nuen gure garaian, eta nik uste dut eredu bat utzi dugula jarraitzeko bide hortatik. Bergararrek esan digute asko poztu direla aurtengo saria Elkorok eta Aiastoi jasoko dutela jakitean. Gauzak sariten dira egiaz, personak lan egin dutenien herriaren alde eta normala da rekonozimentu bat aukitzea, ezta? Ni bereiek honitzen, bai Jose Luisekin da Mari Carmenekin da merezi dabe. Bai, merezi dabe. Eta Jose Luis, alkata bezala, txapo. Txapo, Arai baten bebai, baina oin azken aldi honetan nik usteot, izan zala, azkenetaikua ipinizotzala benetan arpeixa Euskal Herriko gatazkai odana dalako bai. Jose Luisek alkatia izatea zaparte, bere garaixan ikurrin kontua da, gero antzulan hori gizon, tailarra, industria da asko bultza usaban, Jose Luis pertsona handisa lagun daukat eta pertsona handisa. Eta Mari Carmen, karo. Aurtengo Monzon Ganuza saria martxoaren 10ean Bergarako seminarixoan izango den ekitaldian jasoko dute Elkorok eta Aiastuik. Eta kultura arloko kontuekin jarraiki Egitarau Zabala aurkeztu du Bilboko Dara Bilbo ekimenak martxorako hilabete honetan bi agenda atera dituzte gainera, alde batetik ohikoa 10 ekitaldirekin eta bestea Loraldia Festivalarekin lotutakoa. Hilabeteroko ohiko egitarauan Kakorratz lana, museo bisita, literatura solasaldia eta familientzako tailerrak antolatu dituzte besteak beste, eta ekintza horietan parte hartzeko darabilbo.eus eman beharko dute izena herritarrek. Egitarau Zabala aurkeztu du Darabilbo ekimenak martxorako. 2013ko urrian Bilboko Euskaltegi Sareak eta Bilboko Udalak Darabilbo egitasmoak sortu zuten euskararen erabilera sustatzeko. 3. ediziotik hilabetero ekintzak antolatzen dituzte uztailean eta abuztuan izan ezik. Egitasmoa sortu zenetik hainbat tailer eta ekitaldi egon dira, batzuk zenbait auzotan egin dira eta beste batzuk aldiz behin baino ez dira antolatu, museoak, Bilbo bizikletaz, dantza tailerrak eta dastaketak besteak beste. Martxoan bat barik 2 agenda atera dituzte, lehenengoa, betikoa, 10 ekitaldirekin, bigarrena berriz Loraldia Festivala. Martxoan egingo dituzten arte, musikan, bizitak eta abarrerako sarrera zozketa egingo dute. Zozketan parte hartu nahi dutenek izena eman behar dute darabilbo.eus webgunean. Loraldia izeneko festivalak alanola musika, literatura saioa, antzerkia eta irakurketa kontzertua biltzen ditu. Bestalde, hilabeteko egitarauan Kakorratz lana, museo bizita gidatua, literatura solasaldia eta familientzako tailerrak izango dute. Ekintzetan parte hartzeko darabilbo.eus webgunearen bitartez eman beharko dute izena herritarrek eta ekintza guztiak doakoak dira 16 urtetik gorako edozein herritarrek parte hartu dezake. Bestaldetik, Inspiranpea berdintasunez margotzen erakusketa artistiko aurkeztu dute Gasteizen. Erakusketaren helburu nagusia da, artearen arloan lidergo profilak nabarmentzea. Granote lakuan, martxoaren 21 arte ikusai egongo da, goizeko 10 arratsaldeko 8 arteen ere agarria Gasteizik.
Anpeak, Arabako emakume profesional eta enpresarien elkarteak 1983tik emakumearen giza balioak, balio sozialak eta profesionalak babesten, defendatzen eta garatzen ditu. Anpeak prestakuntza espezializatua eskaintzen du, baita enpresa eta erakunde bazkideen lehiakortasuna hobetzeko tresnak ere. Emakumeen eguna dela eta Anpeak eta Inspirarte elkarteak Inspiranpea berdintasunez margotzen erakusketa artistikoa aurkeztu dute Gasteizko Gran Hotel Lakuan. Anpea elkartearen azken plan estrategikoaren ardatzak dira emakume zuzendariei eta enpresa buruei ikusgarritasuna ematea, ekintzailetza bultzatzea, kontziliazio, kontratazio, sustapen eta aintzatezpen profesionalaren arloko politikak sustatzea. Gaur egun, kultura arloan andozentrismoa oso nabarmena dela uste dugu. Museoetan eta galerietan artista emakumeen presentzia gizonekoekin aldenduta 4%koa da, eta emakumeen obren balorazio ekonomikoa 47% merkeagoak. Arabako emakume profesional eta enpresarien elkartea eta Inspirarte elkarteak elkarlanean aritu gara emakume artisten lana ikusgai egiteko. Erakusketan 6 emakume artisten lanak aurkituko dituzte herritarrek, Amaia Kamoieraz, Blanca Abajoalda, Estipaliz Bera, Miren Elorrieta, Marijo Lojo Eskalante eta Karol Fernandez Urren. Guztira 21 obra dira eta Gran Hotel Lakuaren atondoan egongo dira martxoaren 21 arte. Sarrerak doakoak dira eta erakusketa goizeko 10:00tik arratsaldeko 8:00 arte ikusgai dago. Eta asteazkeneko kontuak horrela direla iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan Entol Sarmiento taldeak orain gutxi argitaratutako Sumendiak kantuaren bideokliparekin utziko zaituztegu. Beraz gustatuko zaizuelakoan besterik ez gure aldetik hauek izan dira eguerdiak gurean gaur utzituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian ondo izan eta bihar arte. Sasietara guztien gainetik mundua gaur bukatzen dela badaki zeru beltzea zu festan Sumendibi lurrale ertzen eta airean dantzari munduan jabe ginela sinestarazi ta orain munduan kaiolaturik gondikate. Euskal Herriko aktualitatea ikusteko eta jarraitzeko